Bueno, ba, peperi eskatu dioguna, gaur goizean Estrasburgok atera duen epaia errespetatzea izan da, giza eskubideen onerako dela uste dugulako. Denontzako ona dela uste dugulako, giza eskubideak errespetatzen diren enean, konponbidea ere etorriko delako. Ebazpen honek, espetxe politikan aurrera pausoak ematen lagun dezakela, uste dugu estatuari pitzadura batzuk sortzen hasi zaizkiola, eta beraz, honetan lanean jarraitu behar dugula, horrek aurrera egin dezan.